Baldetu nahi dizuegu, zuek nola hasi zinaten arraunen? Nola hasi zinaten arraunen, zuen lehenbiziko oroitzapen horiek, zuetako inor baldator arrantzale familiatik edo arrantzale girotik, horrek zer eragin izan duen zuen jarduera hortan, edo besteik gabe, kirola beha gustatzen zuten zuelako hasi zinaten arraunen. Horren, igual Mikel horri hasita, Neolimaek, txandan. Kaixo bat zaten. Bueno, arrauna uriotarra izan ikan, kirol bezala arrauna probatzia behituzai nahiko normaltzat jo desakegula, ez? Eta, nik etxen bintzat kirolaldetik beti eukitut erreferenteko bintzat familien beti bizi izan dugu kirola egiteko saletasun hori, bai anaietatik hasi, baina bai arraunen azteko gehien bat bultzatu zidan edo izan zen nire koinaua Javier, Puertas, bai erreferente hona nolako eta bai bera oso gustoko zulako arrauna, eta nahiko iritzizei bultzaka handi bat izan zela horregatik. Eta gehien bat gustatzen izan gulako kirola gure bai, eta pixkanaka zartu nintzen arraun mundu honetan, eta pixkanaka gustatzen bai, eta gero aurrera joan bezala emaitzak laguntzen hasi zian, eta adortatik iritzei barruan sartu iritzei gula kirol hau, eta hori jone oso identifikauta sentitzen ginen, arruari honak izan ikan, beti ondo sentitzen ginen lako, ez, herriko giro honetan. Eta adortatik iritzei bultzaka hondina hori izan zala. Guk etxen, San Juan gara izanik jaiotzez, kirole aiatu baino leheno, arrauna bizkat bestela ere arrantza juteko dere erabiltzen gendun. Nik 14 urte izan nituen arte edo, geho ja motordun txalupa eta oso gendun, baina ordu arte txipiroita, arretxikita, bateltxik bat egin moten ginen, etxean gendun batel bat, batelikoa ditzen dugu, San Juanen. Eta nire arruneko kontaktua arraunakin, aitonakin gutxigo, garai aitan aitonak ez zuen gaur horren bezala inbeste jolasten umekin, baina aitakin gehiago, txipiroita, arretxikita, jolasea ere bai, askotan, eta etxean, kirolean eta hasi baino leheno etxean, pixka arruneko kontaktua. Altzaleon, partetik eta, nire kasuan itxen eskirolari ez arrantzale referentzilik apenas ez deteuki, baina ez tegit, hori jotarrak bai hori jo bertan, baina bai kanpotik emateu pixkat estereotipotuta gaudela. Ze nahi amak beti kontatzeite, ni bostan aiarrebetan laugarrena naiz, baina horreneko mutila itxen. Eta nunbait jaio nintzen egunen, ordu netzan jakiten jaio arte, zertzean. Eta hango maikoak esan omen zuen, senyora, aquí tiene un remero de orio. Esan omen zuen. Eta egun bertan, nire aitak sozi join. Eta aita egia zan, ez da arroa izan, baina beti onda arraun mundu sartuta, bai arbitro bezala, bai kluben diretio bezala, esan dugu beti arrauna itxene ondala, nahiz eta aurretik itxene ez arrolaritik eta ez arrantzaleik ez euki. Eta hori hoga izan da, egile esan nahiko, entre comillas, behandua, hasi nintzen arraunen, nik jubiletan hasi nintzen, baina beti onda zaletasun hori izan eta bezala leheno itxen. Pausua arraunen emateko beti nikan gogua, baina zezatea pixkate atrebimentua falta. Nik ikastolan futbola egiten ikastola plairotan da futbola, beste iketzion. Eta hori jone aukerak futbola barra normalen, ikastolatik gero horiokon, apuntatu nintzen, ila horioko multilanak bezala. Eta beti nekan grina hori arroan hasteko, baina nintzen atrebitzen egile esan, ez tegi, kuadrillak iruare ez nekanan, nire barrioko launak eta narrolarik iketzan, baina pixkanaka, anaiare ni baino gazti izan ikan, ni baino hilabete lehentxio hasi izan ugarra honen, geho azkarrotzizun baino. Eta, hoxe, 15-16 urtekin orduntxe hasi eta frenoi gabe, oain arte. Hola, nik uste danok antzeko hasiko ginela, ez? Nire 18 urtekin hasi nintzen, berandu, hemen Mikel hauek gazteo hasi ziren, niko horre seguro eskor bai. Eta nire hasi nintzen, ja horran lanian, Miguel Angel Sarasua, beti alkarrekin, eta probatu inberde, eta ez dakiz eta probatu inberde. Gu kirola ez genuen niten, baina beti herri kirol aizkoa, barrila, beti zehoz egin darra, ez? Eizate horregade bat, que Eta holaxe, iruntza baten orduan korta etorri zan, hori joa, 91 urte zen.
laurogeita urte, beha etorri zen, da, joda, probatzeko, eta Miguel Angele bai, eta probatzeko, eta hola xera nintzen, ez? Egia esan, suertia izan genuen, porque urte hortan jende gutxi izan, eta aurreneko urtetik trenean sartu, eta enpeinu gehiago hartu zen, ez, gurekin. Egia esan, suerte pixkat izan nuen hortan, da engantzatu nintzen, urte beten. Aurreneko urtean sartu, eta ja txalupan, jutia, edade horrekin, hori jo baten, eta nik uste hor sartu zela grina o bena sartzean hori, eta gaur arte urte bete utzita gina, baina berre sartzea gueta, nik uste da kirol bat, asko engaintzatzen. Gaina, baserri girotik atorre, beste eratasena lehorretik nio egin eta garai baten nio, hor, mentzion arrantzalek eta lehorrekon arteko pike batzuk edizetu egitziak. Eta lehorrekok eskazago ziala eta holako kontuk aipatzen mentziak. Gioztik ez hori joko lehorreko bakarrik, ez? Beste herritako lehorrekok etortzei, arrauna, ez da? Hoi nola ikusten zuzuek? Eskazago ez da egitez. Nik uste gaur egun ja lehorrekoik ez dagoela. Dona agate beren koitxia eta ja kalegoan bezala ez biziga, egia esan. Nik, ne familien osaba bat nun, Lasarte Michelinen arrauna intzuna, nire osaba nera itan Urrungua, Kastia, Javier. Eta guare arraunen hibritakoa, eta beti pixkat arrauna segitzen genuen, ez? Hori joan, futboleako bali jaztuna, nik uste egin apuratu gela arraunen. Eta, futbolea ez genuen asko bali jo, pelotan zerozeta arraunen, pixka demonstratu dugu. Irakorko dizuet, horrekin zer ikusi jakan pasarte bat, 1965 argitaratutakoa Patxi Sarazuari 1965an egindako elkarrizketa bat gogora ekarriz.